Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna, zuekin. Amen. Zenideok, aitor dizagun gure pekatuak, misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezen. Jesus jauna, bihotz-zurratua salbatzera bidalia erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, pekatari dei egitera etorria Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, uralde otoiz egiteko aitaren eskuinaldean zaituguna erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz ahaltsua eta gure pekatua barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Amen. Egin ezan notuz. Hoi jainko, errukian aberatsa zarena, zuk egin duzu Joan Paulo aita santua, Eliza osoaren gidari. Egizu, haren irakaspenen argira, zabal dezagula, uste osoz geure bihotza, gizakiaren askatzaile bakarra den, Kristo salbatzailearen graziara. Zurekin eta Espiritu Santorekin batean jainko eta rege bizi baita gizaldi eta gizalditan. Amen. San Pablo apostoluak erromatarrei. Senideok, pekatua ez behin zuen gorputz hilkorrean nagusitu. Ez izan gorputzaren grina txarren menpeko. Ez jarri zuen gorputz atalak pekatuaren zerbitzurako gaizkiaren gudurako. Hilen artetik bizira atera direnen antzera, jarri zuen buruak jainkoaren zerbitzurako eta eskaini berari zuen gorputz atalak zuzentasunaren gudurako. Ez zaizu nagusituko pekatua, ez bai zaudete legean, graziaren menpean baizik. Zer bada, pekatu egingo dugu leilepean ez, baina graziaren menpean garelako? Ez horixe. Badakizue norbaiten menpean morroi sartzen zera denean, hari obeditzen diozuen haren morroi gelditzen zeratela. Naiz pekatuaren morroi heriotzarako, naiz obedientziaren morroi zuzentasunerako. Baina jainkoari eskerrak, pekatuaren morroi zinetenok, erakutsi zaizuen ikasbideari bihotzez obeditu diozuen. Pekatutik askatuta, zuzentasunaren morroi egin zerate. Jaunak zena? Erantzun salmoa, gure laguntza jaunaren izena. Jauna, gure alde egon ez balitz, Israelek orain esan beza, jauna gure alde egon ez balitz, gizonak gure auka oldartzean, bizirik irentsiko gintuzten orduan, haien suminak gugana goritzean. Gure laguntza jaunaren izena. Ura burunpa izango genuen gainean, erreka gure gainetik igoko zen. Ur bulatuak igareko ziren, gure gainean. Berenkatua jauna, ez bain gaitu eman, haien hortzetara eitzeen eran. Gure bizia egaztia bezala da iesi. Eiztarien saretik. Sarea zeharo eten da, eta gu honez atera dira. Gure laguntza jaunaren izena zerulurrak egin dituenarena. Gure laguntza jaunaren izena. Jesucristo Evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Jesusek honela esan zien bere ikasleei. Badakizue, etxe nagusiak baleki, gaueko zein ordutan etoriko den lapurra, ez duk etxea zuratzen utziko. Zuek ere prest egun zaitezte.
uste ez duzuen ordutan etorritu bai da gizonaren semea. Pedro orduan, jauna, guretzat esaten alduzu parabola hau, ala guztientzat. Jaunak erantzun. Nor da etxe zait zintxo eta zentzuduna, nagusiak bere zerbitzarien buru ipiniko duena, behar den ordutan gari neurria eman dezaien? Zorionekoa nagusiak etortzean hori egiten aurkitzen duen morroia. Benetan diozuet, bere ondasun guztien morroi buru ipiniko du. Baina morroi horrek bere baitan esaten badu. Berandu dator gure nagusia, eta neskamen morroiak jotzen hasten bada, eta jaten, edaten, eta mozkortzen, uste ez duen egunean, eta ez dakien ordutan etorriko zaio nagusia, eta ebaki egingo du, gaiztoak merezi bezala. Nagusiaren nahia jakin bai, baina hura egiteko prest ez dagoen morroiak, edo nagusiak nahi bezala egiten ez duena, zigorkada asko hartuko du. Nagusiaren nahia ez dakienak, naiz eta zigorra merezi duten okerrak egin, zigorkada gutxi hartuko du. Asko eman zaionari, asko eskatuko zaio. Askoren ardura eman zaionari, gehiago eskatuko zaio. Jaunak esana. Eskerrak elegio jauna. Bueno, estamos celebrando hoy, Blanco, la memoria de San Juan Pablo II. Juan Pablo II, te quiere todo el mundo, ¿no? No sé, supongo que a vosotros también, vosotros, pues claro, con más años, habéis conocido más santos, ¿no? Más santos actuales. Pero para mí es como uno de las personas que he conocido y que, oye, que está en el cielo, que es un santo que intercede, que ha alcanzado la meta, ¿no? San Juan Pablo II, el gran papa, el papa magno, ¿no? que se le conocía por sus grandes pues, iniciativas apostólicas, sus grandes viajes, recorrió todo el mundo, ¿no? Llevando pues, el mensaje, la alegría de Jesucristo con esa fuerza, con ese coraje que le caracterizaba, ¿no? Y pues yo me acuerdo, así de modo especialísimo, en la última visita que hizo en el 2003, el 3 de mayo de 2003, en Madrid, en Cuatro Vientos, la vigilia de oración que tuvo, ya mayorcito, enfermo, ¿no? Con 83 años, y como él decía así, me acuerdo yo estaba entonces con la novia y todo, ¿no? Estaba estudiando un máster de Derecho y demás allá en Madrid, y me acuerdo como el Papa, como mayorcito, decía, ¿no? Si alguno siente en su corazón la llamada del Señor, que no la pague, que no la pague, ¿no? Decía así como con mucha fuerza dentro de su, pues, ya ancianidad. Y decía, ¿no? Merece la pena, os lo dice un joven de 83 años, ¿no? Decía él, con esa fuerza que tenía, con 83 años, pero mantenía esa juventud de espíritu, ¿no? Y me acuerdo que yo en ese momento, ya digo, que tenía pues la novia y todo, pues sentía eso, ¿no? Esa llamada, era como una palabra que yo sentía que el Señor, a través de este hombre de Dios, pues me dirigía a mí mismo, ¿no? Y si alguno siente la llamada del Señor en su corazón, que no la apague, ¿no? Yo la había intentado apagar hasta que el Señor pues la volvió a encender, ¿no? Y al año siguiente, pues ya entré en el seminario, ¿no? De aquí de Pamplona. Bueno, os cuento pues, porque son los santos, ¿no? Que nos marcan, nos ayudan. Y supongo que todos os acordaréis, ¿no? Cuando se presentó, pues ahí recién elegido Papa, ¿no? Y esas palabras que con tanta fuerza y tanto removieron el mundo, ¿no? De abrir de par en par, ¿no? Las puertas a Cristo. No tengáis miedo, no tengáis miedo, ¿no? Palabras pues que resuenan, pues, y que son actuales siempre, que son como un eco del Evangelio en el que tantas veces el Señor nos invita a eso, a no tener miedo, sabiendo que de la mano del Señor, pues no es que nos falten, no nos van a faltar los problemas, tribulaciones, dificultades, pero con el Señor todo es, pues eso, llevadero, con la gracia, con la fuerza del Señor. Como os decía especialísimamente, pues la primera lectura de estos días de San Pablo a los romanos, ¿no? Tan hermosamente nos llena de esperanza saber
que si antes éramos esclavos del pecado, ¿no?, de la muerte, hemos sido liberados. Y verdaderamente el Señor, ¿no?, te regala la victoria para hacerte esclavo ahora de la justicia, del bien, de la paz, de la alegría, ¿no?, de la gracia del Señor. Antes vivíamos esclavos por de nosotros mismos, del pecado, y por la gracia del Señor, por la obra que Jesucristo ha hecho, pues somos hombres libres para hacernos esclavos por amor, ¿no? Esa es la obra de la redención que el Señor ha hecho, ¿no? Entonces, pues le damos gracias porque lo hemos podido experimentar y vivir, ¿no?, en estos grandes hombres, insisto, pues vosotros habréis conocido antes, ¿no?, pues a San Pablo VI, pues no sé qué otro, San Juan XXIII, seguramente también, no sé si más allá, vamos a dejarlo ahí. Escrivá, San Francisco Escrivá de Balaguer, o yo qué sé, o San Pierre Pietrelcina, ¿no?, o Madre Teresa de Calcuta, ¿no? Ya hemos conocido unos poquitos, vosotros pues esos más. Pues damos gracias a Dios y que nos animen a que también nosotros pues sepamos que estamos llamados a la santidad, que Juan Pablo II era un hombre exactamente igual que tú y que yo, que no un extraterrestre. Los santos no son gente extraña, rara, sino que son hombres y mujeres como tú y como yo, que han vivido en serio pues su fe. Que así sea. Y ahora, después de confianza, presentamos al Señor nuestras súplicas, pedimos por el Santo Padre, el Papa León, por todas sus intenciones, todas las necesidades de la Iglesia. Ezkadezaigun jaunari. Pedimos por todos los líderes de las naciones que tienen poder y autoridad, para que trabajen de verdad por el bien común, por la justicia y por la paz. Ezkadezaigun jaunari. Pedimos por todos los que sufren de tantas maneras, en el alma, en la mente, en el cuerpo, para que el Señor los sane, para que nosotros seamos un buen samaritano para ellos. Ezkadezaigun jaunari. Y pedimos por último por el eterno descanso de todos nuestros seres queridos difuntos, de todas las almas del purgatorio. Ezkadezaigun jaunari. Acoge, Padre de bondad, las súplicas que te hemos presentado con fe. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Bedeinkatu zu jauna, zer lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau. Lurraren indarrak eta gizakiaren lana sortua, hauxe egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatu zu jauna, orain ekarri. Bedeinkatu zu jauna, zer lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau. Mahatxonduaren indarrak eta gizakiaren lana sortua, hauxe egingo zaigu betiko zorionaren edari. Bedeinkatu zu jauna, orain ekarri. Zerideok, egin dezagun oto ez guztio batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzekoan. Jangoiko aurreztekoan da zerbatzeko. Egizu jauna, Joan Paulo bigarrena santoren egunean, zure herriak zu goresteko eskaintzen duen sakrifizioa izan da bila guretzat salbagarri. Jesucristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna, zuekin. Amen. Gora bihurtzak. Amen. Eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guzturi eskerrak ematea. Jauna eta guzti zantu, jainkoa guztidun betiereko horri, Jesucristo gure jaunaren bitartez. Potza ematen diozu zeure Elizari, Joan Paulo bigarrena santoren jaia osbatzean, indar berria haren bizitzaren jokabideaz, argia eta erakazpena haren bizez, baita laguntzare haren otoitzez. Horregatik,
aingelu eta santu guztiekin batean, beti eta beti abesten dizugu gorazarre hau. Santu Trabai jauna, eta diren guztiek ematen dizute behar den gorespena. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez eta Espiritu Santuaren indarrez. Zeu biziarazten dituzu guztiak eta santutzen, eta zeu ari zara beti eta beti zeure herria biltzen. Eguzki alde batetik besteraino, opari garbia eskain dakizun. Apalki beraz jauna eskatzen dizugu, egin dizazula santu, zeure espirituaren indarrez, oparitako ekarri ditugun ogi ardo hauek. Zure seme Jesukristo gure jaunaren, gorputz eta odol egin daitezen. Misterio hauek berak agindurik egiten ditugunez gero. Berak saldu zuten gau hartan, ogia hartu eta zuri eskerrak emanez bereinkatu zuen, zatitu eta bere ikasleei eman zien ezarez. Artzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik, zuri eskerrak emanez bereinkatu zuen eta bere ikasleei eman zien ezanez. Artzazue eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire odolgarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, guk zure semearen nekaldi salbagarria eta hien artitik piztea eta zerudatze miragarria gogoratuz. Haren azken etorrera itxaroten dugula. Zuri eskerrak emateko eskaintzen dizugu, sakrifizio bizi eta santu hau. Begira jauna, zeure elizaren eskaintza honi. Ikusi eskaintza honetan zurekin paketu gaituen Jesukristoren oparia. Egizu jauna, zure semearen gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuaz beterik, Jesukristogan gorputz bat eta espiritu bat izan gaitezela. Berak egin gaitzala zuretzat betiko opari, zure aukeratuekin zerua egitz dezagun. Lehenengo, Maria guztiz doatxua, Jainkoaren ama Beti Virginiarekin, haren senar Jose Santuarekin, zure apostulu eta martiri santuekin, Joan, Paulo, bigarrena santuarekin, eta santu guztiekin. Badakigu hauen bitartez zure laguntza izango dugula nonai eta beti. Gu zurekin paketzen gaituen opari hau, izan bedik jauna mundu guztiarentzat pake eta salbamen. Mundu honetako ibilaldian, bete ezazu sinesmenez eta maitasunez zeure eliza. Zeure zerbizari, Leon gure gaita santua, Florentzio gure gozaina, gainerako gozain eta eliz gizon guztia, eta zeure duzun herri osoa. Entzun biozonez, zeure aurrera deitu duzun familia honen otoetzak. Aita guztizuna, erakarri zeru gara munduz zabalean banaturik dabiltzan zeure seme-alabak. Hildako gure senideak eta mundu honetatik zurekin adizkide joan diren guztiak.
Arizazu biozonez zeure zuereguan. Guk ere sinisten dugu, zure aintzaren zorion betea izango dugula, betiko haiekin batean, Jesukristo gure jaunaren bitartez, beronen eskuz ematen dizkiozu ondasun guztiak munduari. Honen bitartez honekin eta honengan, zuri eta jangoiko agustidun horri, Espiritu Santoarekin batean, ospeta aintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, Amen. sabatzaileak agindu eta lakutxiari jarraitu, beldur gabe ezan dezagun. Gure aita zertzetan santuak eta ordenik zure regnua, egin egin zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emai guztu gaur egunetako goia, barkatu bezala, guk ere gure zordunak barkatzen diogu zero, eta ez tentatura eraman, baina atera bezazu baizetik. Atera ezazu jaunagaz guztietatik, emaguzu pakea gure gunutan, zure errukiari esker pekatutik garri bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionari ditxarropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Zurearen zuen entzat, zure horretaren arra orain eta beti. Jesukristo gure jauna zuk ezana da apostoluei, pakea guztien dizuen nore pakea ematen, begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaio zelizari pakea eman batasuna, errege bizi baitzara gitzaldi eta gitzaldietan, Amen. jaunaren pakea bitezuekin, Amen. maio zue pakea elkarri. Jangoikoaren indotxa, Hona hemen jangoikoaren indotxa, hona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsua jaunaren maila gehituak.
ezagun zoi. Jainko gure jauna hartu dugun sakramentu honek piztu dezala gugan maitasunaren gara handi horrek zutu baitzuen. Joan Paulo bigarrena santua, zure elizaren ardura gogotik bere gain hartzeko. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, bere inkaza izatera jangoikoa guztiunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak